Landa inguruetako emakumeen nazioarteko egunaren harira, Ana Otadui Bizkaiko Batzar Nagusitako lehendakariak Bizkaiko emakume baserritarrak omendu ditu Gernika Lumoko batzarretxean, bertan burutu den ekitaldian. Aurten, euren bizi osoa lehen sektorean jotasu aritu izan diren emakumeak omendu dira. Ekitaldian, Saskia, Etzaldeko emakumeak, Landa 21 eta Gaitxun elkartetako 8 emakume omendu dira. Emakumeen kolektibo osoa ordezkatuz. Omenduek Arbola Zaharra eta Gernikako Arbola ezagutzeko aukera izan dute, bertan egin dituzte geldialdiak, aurreskua dantzatu da euren omenez, eta besteak beste ohorezko liburuan eman dute izena. Hauek izan dira, omendutako Bizkaiko emakume baserritarrak. Julia Barberena Irigoien, Santa Meabe Bazterretxea Zelaia, Maria Teresa Bustintza Arriortua, Miren Gorrotxategi Leturiaga, Teresa Mazaga Uriarte, Mari Uriondo Uriarte, Olga Andutza Ajuria eta Libe Plaza Laka. Izan bere, gaurko egunak helburua argia dauka. Landa eremuko emakumei autortzea, garapenaren alde egiten dozuen ekarpen itzela. Eta hemen gagoz zueri omenaldia egiteko. Landa ingurumenean berdintasunaren eta aurrerapenaren aldeko borrukan izan dozuen zeregin handiagatik, zeregin garrantzitsuagatik. Guztiak izan zarielako, bakotxa bere erara, batzuk Atxondon, Bermion, Dimen, Garain, bakotxa bere Maiabin bebai, bakoitza bere erara eta bakoitza izan zarie borroka horretako protagonista. Zer esango dutxuen ni azkenengo 50 urte hauetan Landa eremuko bizimodua asko aldatu egin dala, zuek lehenengo pertsonan bizi izan dozue hori, baina emakumeon zeregina, zuen zeregina askotan, sarriegitan ikusi ezina izan da. Eta gaur gure deguna da merezi dozuen aitortza eta lekua zueri errekonozitzea. Zue guztiok erretiratuta zauzie, teorian behintzat, porque seguru nau lanian eta eguneroko zereginetan laguntzen jarraituko dozuela, aldozuen neurrian. Eta izan bere hori odolean darua zue eta bizitza osoan gure inguruneko baserri munduari lotuta bizi izan zarie. Emakume sendoak zarie danak. Gizonez zuzendutako mundu baten burrukatu dozue eta mundu horretan emakumearen lana, esaten dugun moduan, askotan ikusi ezina izan da. Beraz, dagokizuen lekua erreklamatu gura dugu hemendik eta ekitaldi xume honegaz, agirian itxi gura dugu zelako paper garrantzitua jokatu dozuen beti emakumeok baserri munduan. Nik amaitu baino lehen, omen goian dakagun lehiar honi begiratzea eta erreparatzea eskatu behar dutzuet. Hemen goian dakagu lehiar zoragarri hau, bertan Gernikako Arbola ikusi aldugu, baita ere legezarra iskrizinoa, eta bertan irudikatuta daude baita ere Bizkaiko lurraldeko jarduera ekonomikoaren irudiak, ezta? Bertan ikusi aldira arrantzaliak, industriako langilea, meategietakoak, baita ere nekazariak, baina irudi hau, naiz eta ederra izan, ez da zuzena. Eta ez da zuzena, bertan emakumeak falta direlako, eta zuek sarie lekuko, zuen moduko emakumeak sarie lekuko, zuei esker dakigu lehenengo sektorean aurrera eta biziri mantentzen bada zuei esker izan dela, emakumei esker, beraz, iruditzoragarria bai, baina zuzena ez, ondinoko, emakumeak falta direlako bertan. Eta aurten, zue guztiak omendu gora zaituegu Landa eremuko emakumeen nazioarteko egun honetan. Zuek, Landa emakumeak zarielako Landa mundua bizirik mantentzen dozuenak. Beraz, balioa eman behar diogu emakumeari, bai lehengo antzinako emakumeari eta bai gaurko emakumeari. Lehenengo sektorean emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna ere lortzeko.
Benetan, eskerrik asko bihotzez, hurbiltzagatik ona, ez bakarrik hurbiltzagatik, bizitza osoan zehar egin dozuen lan handiagatik, esaten dugun moduan ikusi ezina izan dan lan horregatik.